Eta aipatzen da momentu oro Barte. Baina ze esan nahi du Barte hitzak? Barte da, olako ogia handi bat, otana modukoa. Bai. Ez dakigun nondik ere, egun honetan, eramaten da armura, eta egiten da lehen errosarioa egiten zen, oin meza egiten da, eta horren ostean banatzen da bai Bartea, ogia eta ardua. Kaixo, bueno, hau izango da Eugenio ba. Haupa, Eugenio, tienes aquí una visita. Kaixo, urte askotako, zen moduz, ondo? Bai. Bai. Eugenio, ikuste dut hemen ogia. Hau da? Ogia, gaurko protagonista nagusia hauxe da? Barte? Sí, este es el pan. Este es parte de la fiesta, porque el protagonista es el santo. Aha. Kepa, eta ogi honekin, hau da, gaurko protagonista ze egiten da orain ba? Hau, zera, da, ogi haundi bat. Bai, ikustea. Lehen hemen egiten zen, baina gaur egun Altsasuko kintegi batean egiten dugu. Armura eramaten dugu. Zaka, hau zatitzen da, eta herritarren artean banatu. Bueno, mesan zatitxo bat, zehatzen da, eta bakizue konsagrazioa, eta komunia emateko erabiltzen da zatitxo bat. Eta gero, gainontzeko ogiarekin, banatzen da, herritarren artean, eta ardoarekin batera, egiten dugu olako meriendatxo bat. Beraz, hau da, ogi santua, kasi, ez? Bai. Ogi santua. Bai. Eta esan diatenez, Kepak esaten du behintzat, zuzarela jai honetako arima. Bueno, el alma somos muchos, los del pueblo. Todos participan en alguna cosa. O sea que somos todos. Eta orain ja, ogia prest daukagu, eta orain zein da hurrengo lana, nora eraman behar du gorduan? Ahora lo llevamos a la ermita de Erboa. Para tenerle luego allá cuando vamos, que esté allá para poder celebrar con él. Y llevamos esto, llevamos el vino y digo, dejamos allá eso y luego cuando vamos está allá. Eta eramango dugu? Bai, Venga, aurrea, kontuz, Oi, ama, hau da ogizatia, pixua daukata dana honek, Bai, ez dakizen bakilo, Ia, hau jauzen da. Garrafoia, Eugenio, garrafoia garrantzitsua dela. Venga. Primero. Venga, hauxe lehenengo, venga, lagu dizut. Venga, oso ondo, venga. Hauxe barrura. Venga, oso ondo. Erto, Eugenio, campeón. Horik eta. Venga. Oso ondo. Buenos días. Abre la tapa. Expresamos, Señor, nuestro agradecimiento. ¿Ondo? Bien, aquí, viendo un poco aquí. Venga, Artu. Ahí, gracias. Muchas gracias.
Zein? Bai, hau da, bai. Handiegi. Bai. Ahí va, hartu zati bat. Ahí va, sí. Bien, ¿El jamón? No me falta. ¿Y el queso que tienen bueno? Venga. Me disfrute. Venga, probatu hau. Bueno, hau da augi famatua. Egun guztia atzetik gile gara honen atzetik. Zuen probatu eta abertzelan. Eskerrik asko, Gero ardoa, falta da ardoa, Venga, bota ardoa, meka, bueno, hau bai, hau giroa. Haupa. Epa, venga, txintxin. Eskerrik asko, placer bat, hemen egotea. Hola, bai, urrengo, etorregoa. Ai, hartu. Hartu. Hartu zuek,